Egunon, bai, zuten da, bai. Egunon, eta beti bezala, mila esker etorririk. Zer? Elioz dela etorriko, no? Ez, iruro bakarrik egongo gara, mugitzi harren. Batera, ondoan jartzi harren. Ez, nia proposarri nahi zuen, zu berria. Bueno. Baina nik pixka. Markatu. Bueno, hori esatea, ni Juan, badakizue, aurten ez, joan den urtean, baina aurten argitaratzen da, laugarren Xabier Lete poesia saria, eta beti bezala, Pamielak argitaratzen ditu irabazleen lanak, eta aurtengo joan den urteko iazko irabazlearen lana aurkeztera heldu gara, dakizuen bezala, ia hemen Juanjo Olasagarre Arbizorraren lana. Laugarrena da, lehenbizikoan Carlos Niñazasorok, bigarrenan Luis Gardek eta hirugarrenean Asier Serranoek irabazi bezala, aurten Juanjo Olasagarrek eta liburuan duzue epaimaikoek osatutako aktaren zatitxo bat, nun esaten baita irabazle gertatu den ia hemen liburuaren ezaugarrien artean, poemen egikera aberatsa eta hats luze zein sakonera handiko hausnarketa izatea goraipatu du epaimaiak. Ironia baliatzen du egileak ausart eta anker. Hemen ez da ezer gertatzen, esanez labur genezake esaten den guztiaren gainezkaldiaren ostean geratzen dena. Poema bilduma anitza da formen, irudien eta gaien ikuspegitik, gizon egin baten bizitzaren pusketatik sortzen den hausnarketa aldi liriko eta aldi berean petrala eskaintzen du Juanjo Olasagarre euskal poeta ezagunaren obra honek. Honaino eta gehiago ere esaten du, badakizue aurtengo joan den urteko berriz ere joan den urteko azken laugarren Xabier Lete poesia lehiaketaren epaimaikoa, Iritxaro Borda, Igor Estankona, Jose Ragatzia, Tere Irastorza eta Lourdes Otaegik osatutakoa da. Eta hori dena aurkezteko, hemen dugu batetik egilea biztan da, eta kultur zuzendaria Maria Jose Telleriak berei hitza. Maria Jose. Halako poema bati handaka jasota, budistek, nik irakurri ingotzuk idatzitxakua, budistek bezala bizi sinitxerik, ez dirala ekintzak berez ez on, ez txar, asmoa dela gakoa. Kasu hontan, hemen batzen gaituen asmoa eta helburua da, edo proiektu honen, edo lehiaketa honen helburua Xabier Lete esainaren omenaldia eskaintzia, esan den moduan bi urtean behin antolatzen da, konbokatzen da lehiaketa, eta ostian liburua argitaratzen da Pamiela argitaletxearen eskutik. Hori da asmoa, hori esan nahi emoten detzana gaurko ekitaldixari, baina ekintzak badaka bere garrantzisa eta importantzia da guretzako hau liburu hau aurkeztia argitaletxiakin, egilearekin, aitzatu diran epaimaikide horiek kontuan hartuta, euren lana eskertzia besterik ez dakau Foru Aldundiaren izenian, eta, esatia hasi naizen moduan asmoa dala Aldundi etxe honena, Xabier Lete beraren lana eta figura goraipatzen jarraitzia, eta asmoa bebai, bera bezala, gure inguruan izan diran beste euskal sortzaileei bebai, gure aportazioa eta gure gogo eta itxen jarraitzia alagun modoko beste proiektu batzuk bebai sustatzen. Gure aldetik eskerrak emotia, ekimen honetan parte hartu duten lagun eta erakunde guztiei, eta sorionak, egileari. Eskerrik asko. Juanjo, nahi bozu, ni pixko bat, ez dute esan, baina aski ezaguna denez, bideo paroa, gure letretan bideo paroa egina duen idazlea da, jadanik, hau ere laugarrena, ez? Laugarren poema liburua, eta eleberri gintzan ere, behitu bizpairu, baita ere kronika saiakera polit eta eder eta luze bat, eta beraz, orain laugarren poema honekin. Ia hemen, Juanjo. Bueno, egunon. Niri epaimaiaren
ironikoa izaten saiatuko naiz. Niri epaimahaiaren akta horretatik gehien gustatzen zaidan esaldia da gizon egin bat egin naiz azkenean, 55 urte kostatu da, baina, bueno. Hortik abiatuta, horretaz gainera, Arbizuko lagun batek esaten dit, edo nire literaturaren oso saltzaile txarra naizela eta saiatu behar dudala hobe saltzen. Eta oraintxe bertan alegina egingo dut. Hortan jarriko naiz. Atzo, ari nintzela hau prestatzen edo prestatu nahian, nire buruari galdetu nion zergatik idazten dudan poesia. Zergatik idazten dudan oro har, baina zergatik idazten dudan poesia, ez? Eta, erantzun behar izan nion nire buruari bat ohituragatik, 22 urterekin hasi nintzen ohitura bat, ez badut betetzen eguna hutsa iruditzen zaidala. Hutsa edo ez dakite, zerbait faltako galitu bezala, eta baita ere poemen bidez, novelen bidez baino gehiago, saiatu behar naizelako edo saiatu behar dudalako egun horri zentzu bat ematen. Alegia niri gertatzen zaizkidan gauza guztietatik trastenditzen, azalduko du trastenditu zer esan nahi dudan, ez? Eta hortaz, pensatzen ari nintzela, jo nuen, aita bolada batean gaixorik egontzen, eta garai hartan hartu nuen liburu bat berrirakurtzera, ez? Eta titulatzen da, nik gazteleraz irakurri nuen, baina inglesez da, The Age of Nothing, alegia, la edad de la nada, el mundo después de la muerte de Dios, edo ezerezaren garaia, mundua jainkoaren heriotzaren ondoren, ez? Eta liburu horretan, Peter Walser uste dut dela idazlea, Oxfordeko irakasle horrek aztertzen du Nietzschek jainkoa hiltzat eman ondoren zerk bete izan duen gizartean toki hori. Eta, pixkanaka, aztertzen joaten da, eta mugimendu horiek edo figura horiek aztertzen ditu. Eta, iraultzak bete du toki hori, bizimodu alternatiboek bete dute, zientziak, psikologiak, ez dakite, eta baita ere arteak eta poesiak. Eta neurri batean, bolada batean, arteak eta bereziki poesiak eukizuten jainkoak izan zuen pareko tokia, ez? Ni ez naiz sinestuna, ez naiz Xabier Lete bezala, eta ez dut pentsatzen hil ondoren zerbait egongo denik. Baina, hala ere esan bezala behar dut nire bizitzari zentzu bat eman egunero, ez? Eta zentzu hori ez da preziso beste munduan pentsatzea, baizik, eta nire gertatzen zaizkidan anabasa eta gertakari ugarietatik nolabait ere ordenatu egin behar ditut, eta niri balio didate, poemek balio didate hori ordenatzeko, eta ni baino pixka bat goraxo egon daitekeen zerbait azaltzeko. Horrek ez du esan nahi, nik azaltzen dudan zera horrek beste edo arantzago trascendentzia bat duenez, baina niri neurri batean nire buruaren gandik pixka bat altxatzen naizenez balio dit nire bizitzari zentzua emateko edo nire egunerokoari, ez? Liburu horretan bukatzen du nolabait ere aholkatuz fenomenologia, ez? Fenomenologia da filosofiaren zati bat, zeinak esaten baituen bakoitza edo norbera kontzientzia eta errealitatea dena bat garela, ez? Ez dagoela dikotomia hori subjektua eta objektuaren arteko, baizik eta dena bat dela, eta neurri batean bizi behar dugula gauzak gertatu ahala, ez? Eta saiatu behar dugula zentzu pixka bat ematen gure bizitzari, gure kontzientziaren bidez ordenatzen. Eta, nik poema hauekin urte luzeetan zehar, esaten den bezala, idatzi ditudan poemak, saiatu naiz, 10 urte edo 15 urte horietan gertatu zaizkidan gauzak ordenatzen, antolatzen, eta ez dakite, eta niri beldurra ematen didate gauza hauek esatea, baina arte bihurtzen, edo nahi baduzue egunerokotasunetik pixka bat goraxeago egon daiteken zerbait sortzen.
Eta niretzat hori da poesia ikusten duzuenez, ez naiz jartzen oso ponpoxo gauza hauen inguruan, iruditzen zaialako ez direla oso ponpoxoak, nahikoa delako poema batek niri ematen didana idaztean irakurleari emango balio. Alegia, bere une horretan trastendituko balu, bere kontzientzia pixka bat gorexago igoko balu irakurleak, eta ni horrekin pozik egongo nintzateke, naiz eta gero, hori kafea urrupatu, eta handiko 30 segundotara ahaztu poema horrek adierazi diona. Baina neurri batean nik uste dut kontzientzia denez pilatzen den gauza bat hor gelditzen da, eta horrek gero beste ikuspuntu bat eman diezaioke irakurle hori, ez? Claro, hau Jose Angelek esan duen bezala, nire laugarren poema liburua da, eta lehenengo poema liburuan ni agertzen zen oso Gaupasak zuen titulua, eta ni agertzen zen oso sendo, eta gero ni beldurra izan nion nire burua agertzeari. Poema batean esaten nuen, norbera ez da gai serioa, eta ez hitzadan iruditzen norbera gai serioa. Eta orduan, bi poemari burutan jo nuen pertsonaiei edo beste batzuei ahotsak ematera, eta ahots horien bidez realitate sozial bat edo realitate emozional bat nahi baduzue agertzera. Eta bueno, uste dut, 88koa dela azken liburua, bitarte horretan erabaki dut, ni oso gai serioa naizela. Naiz eta Facebooken garaian bizi, eta erabaki dut lehenengo personari idaztea. Alegia, ahots bat garatzea. Ez galdetu, ze ez baitakit ahots hori nolakoa den, gizon egin batena dirudi, eta, bueno, hau igual gaizki dago nik esatea, baina iruditzen zait nahiko gauzak izendatzeko eta esateko nahiko sendotasun badaukala, edo kasualidadez, edo ekinaren ekinez lortu dudala gauzak esateko modu zalantzatiari ies egitea eta gauzak esatea edo izendatzea nahiko seguru. Eta, bueno, ni horregatik pozik nago, eta orduan erabaki dut, hori Facebooken garaian, nira bueltatzea, ez? Eta nitik kontatzea gertatzen diren gauzak, beti ere, hori, saiatuz, anabasa horri zentzu bat ematen edo ordenatzen, eta orden horrekin puntu bat, errealitateik punta bat gorago egoten, ez? Eta hortik datoz espalak edo, nik ez dakit espalak dauden, badaude poema batzuk ospatu egiten dutenak, eta nik uste dute, ez dakit, idatzeko dituan poema gehiago, baina iruditzen zait, errealitatea ospatzea gustatu egiten zaidala, behar dudala, eta neurri batean, gero irakurriko dizudan poema baten gatik, egin beharreko ariketa bat dela, hola pixkanaka ohitura sortu eta behar bada, lantuan egon beharren, ospatzen egon gaitezkelako hobe delako. Badago Tere Irastozak esan zuen bezala natura, eta zergatik, natura askotan hiri eta hiriko natura edo herrikoa, hor dagolako eta neurri batean gizakion goraberak azaltzeko balio duelako, ez? Harremanak ere badaude, eta esango genuke kontzientzia badago. Ez dago realitate sozial gehiegirik, baina ez dakit, iruditzen zitzaidan nik hitz egin behar nuela, eta nire harremana ez, eta nire inguruko ez. Topiko bat da, egon nire literaturai dagokionez, homosexualitatea agertuko dela, segura aski poema homoerotiko batzuk ere badaude, baina gehiago dira maitasunari buruzkoaz, eta maitasuak ez daka generorik eta bar. Eta, nik irakurreko dizuet neurri batean niri bitxia, ez dakit bitxia edo, nik palinodia deitzen zaio poema mota bati zeinetan idazleak emendatu egiten dion bere buruari
lehen esandako zerbait, ez? Eta onango poeman, lehen esandakoa emendatu eta zuzendu eta korregitu egiten du, eta orduan, bueno, poemak, zentzu horretan lehengo guztia biltzen duelako, alegia ospatu egiten duelako, neurri batean, esperientzia bat ordenatzen saiatzen delako, eta neurri batean trastenditu egiten duelako realitatea eta pixka bat gorexeago egiten duelako. Eta, bueno, poema oso laburra da, eta honekin bukatuko dut, ez zuen galderen arte. Bueno, palinodia. Noizbait idatzi zenuen, eta poza, ustela, poz dekretatua baino ustelagorik ez dago eta. Gaztea zinen eta zerbait ikasi duzu, poz dekretatua. Horixe den poz bakarra. Niri iruditzen zait neurri batean bildu egiten duela, hori gaztetan iruditzen zaizu, poza berez etorri behar duela eta gero adinarekin ohartzen zara, poza ere zuk sortu behar duzula eta sortuz nolabait ere, trastenditu egiten duzula. Ez dakit, lagur geratu nahi zen, nire burua ongi saldu du. Oso ongi, Juanjo. Nik uste baietz, Juanjo, oso ongi. Eta gainera hori da, ia hori oso esanguratsua da, ia hemen. Eskarmentuko poeta, zuei hitza, galdetu nahi bali mauzue deus. Bai, Mikel, kontua zen, hemen tere irastortzak arrazoiz esan zidan neurri batean poema liburu, tituloa zela sarira bidaltzeko eta gainetik kentzeko titulo bat, alegia ez zaizunean ezer bururatzen, bidali behar dut, eta egia da, eta gero akordatu nintzen, gauzak erdibidean gelditzen dira, badago erdiaroko estrofa mota bat sextina deitzen dena, Joan Brosa poeta katalan batek badauditu sextinen liburu bat sextinekin eginda, ez? Eta zazpi hitz direla, estrofa estrofa direla zera batean, orden batean, lehendabiziko errima, lehendabiziko hitza, bigarrenean azkenekoa da, eta horrela egin arte. Eta, nik baneukan, edo hasita neukan, sextina bat, eta errimetako bat zen hemen, eta bestea zen ia. Eta gero, asmoa zen poemategia egiterakoan, poema guztietan ia hitza sartzea, eta hemen hitza sartzea. Baina, trebezia, edo ez dakit, azkenean, irutuztean ezetz, eta errekuperatu nuen hemen hortik, eta gero, ia etorri zen, eta irutzen zait, hemen baino titulo hobea dela ia hemen, ez? Hemen behar bada borobilegia da, oso egia, eta itxiago. Nik egiten dudana, Feliz da, apuntatu egiten ditut gauzak, eta normalean apuntatzen ditut pasatzen zaizkidanean. Esan nahi dut, eta pasatu da, zerbait irakurri, edo desamore bat izan, edo ama hil, edo ez dakit, olako gauzak apuntatu egiten dituzu, eta gero, hortan sistematikoa edo txorra bat izango. Nik egiten du lehendabiziko berzio bat, eta gero koloreko boligrafoekin oharrak hartzen dit, ez da zimarratu. Eta gero egiten dut bigarren berzio bat, eta grapatu egiten dut. Eta gero egiten dut hirugarren berzio bat, eta poema batean egotira 8 edo 9 berzio, suposatzen da atzekoa aurrekoaren aurrerapen bat, edo bidean aurrera egite bat dela. Eta, uzten dituzu, boltatzen zara, eta hori, hemen badaude poemak, ez dakipa,
en fin, badagoa gure ama hiltzen 2006an, ez? Eta handik 5 urtetara apunte bat hartu nuen, eta, en fin, bukatu, kasi zerarako bukatu nuen, ez? Sarirako, poema hori, bueno, poemak hori daukate ona, ez? Neurri batean, hartu eta utz egin ditzakezu, errazagoa da boltatzea, ez? Bueno, nik hori esaten dut, novela batean, gutxienez hasieran, mundua sortu arte, egunero lan egin behar duzu, bai, ze bestela oso zaila da berriz ere konektatzea, baina poemak, bueno, niri behintzat, bai. Oso ongi. Besterik, edo? Ja. Besterik ez? Ez, labur, oso. Ez, orduan, berriz ere, zoriondu Juanjo Olasagarre, laugarren Xabier Lete poesia lehiaketan irabazle, ia hemen, eta zoriondu ere, bueno, edo eskertu, babesa, ez? Maria Jose Telleria, kultur zuzendaria. Eta zuei, orain, poesia hori, ez? Irakurri, eta osnartu, eta emendatu, eta berri sortu. Bai, ospatu. Mila esker. Mila esker zuei.